Ionara Gama naiz, Zeamakoa, da 21 urte ditut, da laugarren urtea da hemen laboral kutxan. Ba, izken baten talde laguntzea, izken baten ekipo batek ondo funtzionatzeko danok bere partea jarri behar dut, eta uste dut hortan nire parte txiki hori jartzen dutela. Ba, goizen jeiki, gozari hon bat egin, entrenamentu luze bat, hon bat, eta gero etorri, deskansatu, eta gogo balin badare launekin gaitu. Ba, egi esan beste kioletan proba ditutenetan oso honen ez izan, baina igual, adibidez, korrikan gustatuko zitzaiten. Edo zein hizkuntza jakitea. Urte eta mobiloarik. Talde ginen ospatzea ondo hau, baina norberana ospatzea hobeto. Otza eta seko. Garmin gabe biltzea. Hamar urte dutea eta zer ez iraztea. Ba, oantxe gola esan ez dakit zer esan.